gaur, honea. Badakizuten bezala, bandak, Angaingo bandak, 20 urte betetzen ditu berriz sortu zenetik. Eta hau ospatzeko, hau ospatzeko gauza da, halako gauza importante bat herri mailan eta musika kulturaren mailan bizirik eta indartsu jarraitzea 20 urte hauen ondoren eta 20 urte hauetan, ospatzeko udalak eta musika eskolak elkarlanean antolatu ditugu 2 ekitaldi, aste honetarako. Ostiralean izango den kontzertu berezia, bandarena, auditorioan, 9:00 gauean, eta gaurko hau. Eta gaurko honetan, edukiko ditugu, dauzkagu 2 elementu. Lehenengoa, Xabier Buizi, Beramendia, aurkeztuko digu pixka bat bandaren 20 urte hauetako ibilbidea. Hitzekin eta irudiz lagunduta ere bai. Bera banda kidea da, berak saxofoia jotzen du, eta musika eskolaren ikaslea izan zen, eta dedikatu da argazkik eta datuk eta dana biltzen, artxibo bat egin du, eskarrik asko Xabier, eskerrak emotzizu. Eta beste elementua daukagu hementxe aurrean, hemen daukagun beste banda, gazte bat, Mugaz izenekoa, musikari gazteak, eta ikusten denez, errelegoa eta odol berria eta musika etorkizuna badugu. Eta, besterik gabe, hasiko gara musikarekin, nola ez, eta joko dituzte 2 pieza, lehenengoa izango da Txarade Baltz, bigarrena izango da Klezmer Party, gero Xabierrek egingo dugu bere esposizioa, eta bukatzeko beste 2 pieza joko dizkigute, Iluntzean eta Hauil Zurbain. Guzti hau zuzentzen, banda handia bezala eta banda txikia ez gaztea, Mikel Emezabal.